Jendarteari helarazi nahi dugu langileok dugun kezka enpresak iaz lantegiko itxiera planteatu zigunetik eta langileen kaleratzeen bidea hartu duelako. Gure lanpostuen jokoak ipiniz. Enpresako zuzendaritzak argi esan digu foruko lantoki hau Korrintiar Industria Sozial Anonima itxi egin nahi duela, langileak kale gorrian utziaz. Uztailean beste 3 langile kaleratu ditu foruko Rinder enpresak. Otsailean langile bat kaleratu ostean, guztira 4 behargin kalean utzi ditu enpresak urte honetan. Foruko lantegia hiltzen utzi dutela salatu dute langileek. Akziodunen asmoa lantegia ixtea dela ere esan dute. Rindel Industrial S.A.k egindako azken 3 kaleratzen arira, enpresa horretan ordezkaritza daukaten 3 sindikatuek foruko lantegiko beharginen lanpostuen inguruko kezka agertu dute enpresaren jarrera salatuz. ELA Lab eta UGT-ren iritziz, lantegia ixtea da enpresaren nahia eta horren aurka borrokatuko dute. Urte luzez lan zintzoa eta txukuna egin ostean eta enpresako administrazio kontseilukoek langileek eurek sortutako aberastasuna banatu dutenean, lanik ezaren aitzakipean kaleratu nahi dituztela salatu dute. Lantegia itxiko dutelaren mehatxupean, azken urteetan soldatak kobratu barik izan dira langileak eta hainbat lanpostu galduri da enpresan. Orain urte batzuk, 150 langile baino gehiago zirela azaldu dute eta gaur egun 57. Egoera horren aurrean, mobilizazioak iragarri dituzte Rinderreko beharginek eta irailean egingo duten manifestaziogaz bat egiteko deia egin diete Busturialdeko herritarrei. Lan erreforma ezartzea onesten duten enpresen erabakiei helegitea jarriko diela esan du LAB sindikatuak. Adierazi dutenez, enpresaren partetik jakinarazpenen bat jasoz gero, langileek 20 eguneko epea izango dute neurri berrien kontrako helegitea jartzeko. Zenbait enpresetan hitzarmena ez aplikatzeko komunikazioak ematen ari dira langileei LAB sindikatuak jakinarazi duenez. Busturialdean oraindik holako komunikaziorik emon denaren berri ez du sindikatuak, baina Leharti baino ostera, dagoeneko 6 enpresetan eman dituztela jakinarazi du. Erasoen aurrean erantzun egin behar dela dio LABek. Komunikazio hori guztiak erreklamatu egin behar direla alegia. Lan erreforman oinarrituta, enpresak ezarri gura dituen neurri berriei helegitea jartzeko 20 eguneko epea dute langileek, eta jakinarazpena jaso bezain pronto sindikatura jotzeko eskatu du. Gainera, hitzarmenek oraindik indarrean jarraitu behar dutela argitu du LABek. Beste hitzarmen bat sinatu arte edo behintzat akordio batera ailegatu arte. Taxis laguntzei buruz Europako batzordeak hartutako erabakia ontziolen kalterako izango dela dio Muruetako ontziolako enpresa batzordea. Bertoko ontziolan lana egon badagoela diote. Dirua bueltatu behar esateak baina produkzioa oztopatuko lukeela esan dute. 1943an abiarazi zuen bere jarduna Muruetako ontziolak eta 200 ontzi inguru egin dituzte ordutik. Atun ontzietan espezializatuta badaude ere, beste mota batzuetako ontziak ere egin ditu enpresak. 2015 urtera arteko lankarga dutela diote langileek, izan ere 5 ontzi egiteko kontratuak dituzte. Hala ere, epe luzerako etorkizuna kolokan ikusten du enpresa batzordeak. Tax List sistemaren auzian Europako batzordeak hartu duen erabakia euren kalterako ere izango dela uste dute langileak. Lana badagoela diote eta lanpostuak sortu gura dituzte. Hala ere, inbertsoreek dirulaguntzak bueltatu behar izateak bertoko ontziolen produzioan eragina izan dezakela diote. Bermeoko udalak 4,5 milioi euroko mailegua eskatuko dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Jakinarazi duenez, berualaren egoera ekonomikoari aurre egiteko behar du udalak mailegu hori. Hala, erakunde horren kontuen bahiketa saihestu gura dute. Berualaren egoera ekonomikoari aurre egiteko, Bermeoko udalak 4,5 milioi euroko mailegua eskatu dio Bizkaiko Foru Aldundiari. Mailegu horren bitartez, kontuen bahiketa eta berualaren egoera konkurtsala ekidin gura du udalak. Izan be, erakundearen ondasunen enbargoa bideratzeko eskaria egin zuten epaitegian, babes ofizialeko etxebizitzak eraisteko eskatutako 3,4 milioi euroko fidantza ordaindu ez izanagatik. Hala, zorrak ordaintzeko eta sententziari aurre egiteko, mailegua ez den beste biderik ez du ikusten Bermeoko udalak. Eta Europar Batasunak aparteko egoeratan sareginetan eskateiei ere laguntzak ematea onartu du. Erabakia gazpozik dira, besteak beste, arrantzua debekatzen dutenean, arrantzaleek legez, eurak ere laguntzak jasoko lituzketela. Bizkaiko eta Gipuzkoako sareginetan eskatien eskaera onartu du Europar Batasunak. Hala, 2014tik 2020 urtera arteko epean, sektore hori zaintzeko politika ekonomikoa agindu du.
eta batik bat, arrantzua debekatzen dutenean, neskatilek eta zereginek ere diru laguntza jasoko dituzte arrantzaleek legez. Bizkaiko eta Gipuzkoako sareginen eta neskatien elkarteko presidente Maite Burgoaren esanetan, laguntzak tarteko hurrengo belaunaldiei ere bidea zabaltzen zaie. Anton Ormazaren bizitzari errepaso egiten dion erakusketa inauguratu dute Bermeoko Arrantzaleen Museoan. 20. mendeko Bermeoko bizitza erakutsi asmoz, Anton Ormazaren bizia laburbiltzen duen erakusketa ipini dute ikusgai Arrantzaleen Museoan. Bermeoko arrantzaleen, horien familien eta beraien bizimodua ezagutarazte helburu, Ormazaren sasoia ezagutzeko aukera dute herritarrek, familiak berak utzitako materialei esker. Erakusketa irailaren 22 arte bitartean izango da ikusgai. Ibarrangeluko kulturretxean berriz, Jokin Miraiesen margolanak izango dira ikusgai abuztuaren 4 bitartean eta Gernikaldumoko jaialai pilotalekuan bestalde, zesta-puntari buruzko erakusketa ipini dute. Zesta-punta hansturatik ateratzeko eta kirol horren historia ezagutarazteko erakusketa ipini du Gernika Jaialai Elkarteak Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzagaz. Erakusketa horrek, gainera, berezitasun garrantzitsu bat dauka, izan ere, bildutako materiala jaialai frontoian bertan bizitatzeko aukera izango dute zesta-punta zaleek abuztuaren 22 arte. Hala, kirolak eta kulturak bat egingo dute. Erakusketak 10 panel informatibo, 13 erakusmai eta pelikula labur bat batzen ditu. Kiroletan nazioarteko motocross proba hartuko du Ereñok asteburuan. 7. antolatu dute lasterketa herri horretan eta Euskal Koparako puntuagarria izango da. Lekeitioko uretan Bizkaiko traineru txapelketan 3. egin zuen Urdaibaik eguenean eta Elantxobek 8. Asteburuan ere ligako estropadak izango dituzte bertoko taldeek. San Inazioen atarietan jaiak hartuko dituzte foruarrek, bedaruarrek eta ibarrangelutarrek. Azken horiek, Laidako jaiak ospatuko dituzte. Madalen jaiak ere ospatu dituzte eskualdeko herritarrek, egun horretako irudiekin agurtuko gara. Gure partetik, irailaren 13an oporren ostean izango gara berriro zuekin. Bien bitartean, ondo izan. Etxe honetan bada 11 histori, ama ohean etzan zenean, aita gainera erori. Ondorenak zer ekarri zuen, ez esan gero inori. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Zorioneko etxe honetan bada 11 histori, ama ohean etzan zenean, aita gainera erori. Ondorenak zer ekarri zuen, ez esan gero inori. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Aita gainean mugikorreta, amarik etzan ageri. Aitonak lanik ematen duen edo ez amari galde. Utzi ezkero, amona ere, salduko luke de balde. Alde batetik erdi itxua, despistatua bestalde. Bisa egiten jaioa degu, taparikan altxagabe, taparikan altxagabe. Ematen duen edo ez amari galde, utzi ezkero amona ere, salduko luke de balde. Alde batetik erdi itxua, despistatua bestalde. Bisa egiten jaioa degu, taparikan altxa
Amerikan altxagabe. Gure etxean, ezinbestean, telebistak jodu kiebra. Aitona degu, kulebroieta, amona berriz kulebra. Aitona degu, kulebroieta, amona berriz kulebra. Ahí viene televista quebrar. Aitona kulebroieta.